polita ez dela, konpartxakide guztion ez dela eguna harremanak sentozteko eguna, ondo pasatzeko, disfrutatzeko. Nizu bezain ondia, atuera, berdinean, dugu begia. Gastro txiki, orduan hor adingabekoek etortzen dira eta egiten dute pintxo bat, osasungarria dena, kilometro zeroko deitzen dena, beste modu bat adingabekoei ere erakartzeko Bilboko konpartsako gastronomia taldera. Aurretik eta atzetik etortzen direnean, baina ez naiz jauziko, mila aldin zer horita ere. Konpartxakide guztiak elkarrekin bazkaldu eta gutxienez hilabete bat falta den honetan aste nagusirako indarrak elkarrekin hartu, pina pizka bat egin eta motibatzeko. Iradak ez baina izutzen, nire zaurria sendatuko dute, biharko zure adoe. Jendez beteta dago, normalean igual ez daukat sentsazio hori, agian badago, baina nire sentsazioa da jende pila etorri dela. Umeekin behar ikusi dugu, samaiak beteta daudela. Ondo, gainera guraldiak laguntzen du, orduan, hori eskertzeko gara. Zai, benetan, zergatik asmatzea, dena bertan, utzi eta ategite. Egin behar duela bere festa, antolatu behar duela, bizi behar duela, eta hori da Baskarrigo honena. Hau da, herri antolatua baino Baskarrigo horik ez dago. Eta ez naiz jauziko, mila aldiz erorita ere, dura ez da usatzen, beldurra sentitzen, baina ez da elkarduko, mila aldiz aurkituta ere. Gero DJ Raimi daukagu, gero Santutzuko jaietan bukatuko dugu eguna. Hori da, Eta nola bizi, ala kaska! Biharko zure